Lehendakari, agintariok, lagun guztiok, arratsalde guztioi. Nik esan behar daukat, politika gintzan gaudenok eta oroar lanean dihardugunok oso gutxitan aurkitzen dugula zure ametsa betetzen den eguna. Edo ideia bat zenuela, ideia hori martxan jartzeko esfortzua handia egin eta gero hori betetzen den eguna. Nik esango nuke gaur dela egun bat, Gipuzkoa osoarentzako, Euskal Herria osoarentzako egun bat, amets bat egi bihurtu dena, eta realidade bihurtu dena. Eta horregatik, ni behintzet oso pozik nago, eta ni hemen nago, ziur nago guztiak ere oso pozik gaudela. Zergatik, lehenengo esan dezakegu, lehenengo eta behin, ideia hau jaiotzen dela Gipuzkoan, eta jaiotzen dela Gipuzkoako bailara batean, Debabarrenan. Lehenago alkatea berak etzen zuenanek, ez? Kasualidad izango da, baina Elgoi barren dago estatu osoko makina errementaren porcentaje importante dena, ez? Dago izugarrizko densidadea hemen, eta azkenean bere arima industrialak eduki du espresio hori, ez? Makina errementaren inguruan. Beraz, markatu du asko, eta horrek biztan da baita ere dauka gauzak egiteko modu batekin zerikusia, hain zuzen ere makina errementa sektoreak berak, eta eurek AFM-ko Xabierrek eta asko esate dute, daukate aintzindariza puntu bat industria osoan. Makina errementak berak urratsak egiten dituelako. Niko egon daukat, eta ikustu galen baduzu hor emandan boletin horretan, 3. orrian agertzen da historia labur bat. Eta historia labur horretan agertzen da nola Gipuzkoako Foru Aldundiak 2009an bideragarritasun plan bat onartu zuen, da babesa eman zion, azkenean IMH-eri, proiektu hori aurrera atera zezan, ez? IMH, AFM, Elgoi barko udala, kolektiboa dutorri zaigun, Foru Aldundira esanez, aizuek ideia bat daukagu. Ideia horren muina zan esatea, garai hartan kurso ematzen genuen, enpresa txikiek zailtasun handia zituztela ezagutzarekin konektatzeko. Ezagutza zentruekin, ikerketa zentruekin, zeukaten zailtasun handia konexio bat egiteko, eta berrikuntza prozesuak martxan jartzeko enpresetan. Eta ideia zen, horretarako, enpresen realidadearekin, enpresa txikien realidadearekin, harreman gehien zeukan gunea zala justu lanbide heziketa zentrua. Eta inspirazio bat izan zen. Eta ideia hori 2006an gutxo gara bera hasi, 2009an Foru Aldundia bideragarritasun proiektu bat aurrera atera eta pixkanaka iraikitzen joan. Erakunde guztien parte hartzearekin eta babesarekin, baina ideia izan zen brillantea. Eta nik esango nuke gaina Foru Aldundiak 2007-2011 legealdian egin zuela postu hori, urrengoa, ikuste du Jon Peli diputadua, urrengoak ere bereganatu zuen ideiari eta urrengoek ere noski jarraituko dugu. Azkenean izan da reflexio kolektiboa, baina esaten dudan bezala herri txiki batean pertsona batzuk, ia visionario ikuspegi batekin martxan jarritzuten proiektu bat. Eta gero gainera, lanbide heziketak berak, sistema bezala, bereganatu duen ideia, eta eratu duena hainbat eta hainbat lanbide heziketa zentruetara. Beraz, Euskal Herriko lanbide heziketaren transformazio baten jaiotza izan zen, nun eta hemen Elgoi barren. Eta esan behar dugu hortaz oso arro gaudela. Parte hartzeaz evoluzio guzti horretan, eta uste dugulako horrek izugarrizko ekarpena egiten diola gure industriari eta gure industriaren etorkizunari. Beraz, aldortate bintzet, zorionak eman, alde batetik, biztan da IMH iberari 25 urte egin dituelako, baina baita ere Asmaola proiektua hartan, eta gune fabrikazioa orain izena hartu duen proiektu horrek, atzean eta azpian izan dituen hainbat eta hainbat langile eta ardunadunei zorionak emateko eguna da. Eta beraz, ekstensioan baita ere, hemen gauden guztioi, guk danak egin dugulako gure ekarpen txiki bat. Eskerrik asko.